Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, nahiago ez dutik ze... Eta, bueno, argitu nahi nuen Javierrek esan duen bezala izenaren eta etiketen... ia honek funtzionatzen didan... Ez ba. Barkatu da. A ber, nola iten da nago? Isto porque no funcionaba? Eta honekin, bai. Bueno, itzaldi honen konbitea Javierrek egin zidanean, etorri izan, benetu ginalako lan bat egin ziguten, eginan industria, sormen industriak eta kultur industriak aztertzen, eta izketara etu ginen artesautzari buruz. Eta ni proposatzen nion, zergatik ez gan aztertzen artesautzaren konzeptua, eta bueno, hortan gelditu zen, eta gero handik denbora batea esan zidan zergatik ez genuen hortaz hausnarketa bat egiten, proposatu zidan hausnarketa hori egitea, eta nik esaten nion, hori gobernutik nekez egin dezaket, ze ez daukagu politika bat horren inguruan, da ez dakit nola antzeman liteken politika bat horren inguruan. Orduan proposatu zidan, persona bezala, nire kasa hitz egitea eta ez gobernuko seguru orde bezala. Hortan gelditu ginean, hola pasada denbora pilo bat, baina bueno, ni gero konturatu naiz, alde batetik badaudela gauza batzuk gobernutik ere kontatu beharko genituzkenak, eta inoiz gertatu izan zaidana, gauza bat da nik esatea, a titulo personal itzengo dut, baina gero entzuten du askotan gobernuaren izenean, orduan, bi etiketa horiekin jokatu beharko dugu. Talde batetik, uste aukera badala, badaude gauza batzuk kontatu nahi nituzkenak, eta badaukatenak zerikusirik gobernutik egiten ari geranarekin eta egin nahiko genukenarekin, baina beste iritzi batzuk eta beste ikuspegi batzuk oso nereak dira, eta ez dut konprometitu nahi gobernua, ez dut konprometitu nahi horre egiten dugun lana, eta beraz, zuen baimenarekin, bi hanka, bi eskuta, bi begiera beldiko ditut, pribatua eta publikoa, gaurko atakauntatik ateratzeko. Barkamena eskatuz, denbora gutxi izan dut, ez dut izan beraz goizian etortzeko astirik, aurreko debatera, eta bestalde batetik luzegi jo du aurkezpenak, saiatuko naiz laburrago egiten, dakizuen bezala denbora asko behar da gauza laburrago egiteko, eta behar bada luzegi jo dute presentazioan. Baina hasi baino lehen bai itzinen nuela etiketei buruz, ez? Idazlea izatea edo, kulturan zure ibilbidea egin barin badezu, zure jarduna egin barin badezu, ikuspegi bat dago, beste modu batera ikusten dira gauzak eta beste modu batera kontatu behar dira zerburu orde zeranean kargu badaukazunean. Ez dut uste hor eten bada honik, nik uste gauza horiek lotuta daudela, eta esango nuke lotuagoak beharko luketela oroar gure gizartean, gehiagotan egin beharko litzakela zure jardun pribatutik nola baita esan, ardura politikoetara pasatzea eta baitare hortik bueltatzea kultur jardunera. Baina ez da etiketa problematiko bakarra, ze azten manin bagea esaten, ni idazlea naiz ez dakit naizen, idazlea izan naiz, izan naiz beste gauza asko, ez naiz artista konsideratu inoiz, baina bai sortzailea lan sormen lanak egin ditu dalako. Galdetzen nion egunean idoiari, itzultzaileari, ia nola berezi genezaken euskeraz kreadori kreatibo, ze nik uste enpresa askotan eta jardun askotan eta lanbide askotan badago edela eta gero eta gehiago eta gero eta garrantzia handiagoa dute lan eta entorno kreatiboak, baino sortzaile esatea fuerte xamar irutzen zitzaidan. Hor badago nik uste debate oso sakon bat, nola itzuli beharko litzaken euskeraz, eta gainera kontutan hartuta artista askok ere ez diotela bere buruari kreador edo kreadora esateko bat ere gogorik ez dutela izaten, hori ere auzitan jarrita daolako. Itzen inguruan debate luzea egin beharko genuke, ez da gaur modua, baina, behintzat gelditu da dira hor sortzailera biltzen dudala, eta, kreatibo hori askotan ez dakigula nola zehaztu. Baina gero importantea izango da bereiztea zer diren industria kreatiboak eta zer diren industria kulturalak gure ustez. Sormen lantegiekin berdin gertatzen da. Sormen lantegiez itzite banin badegu, gauza bada norberak gutako denok ezagutzen ditugun modeloak, ikusten ari geran fenomenoak, hemen, Europan eta munduan,
Nik hortan izan dut esperientzia personal bat tabakarerako garaian, zeguk tabakarerari deitzen genion kulturfabrika bat, sormen fabrika deitzen genion, kulturaren fabrika, baina gero badago beste konzeptu bat, o beste etiketaren, beste adiera bat, nun sormen fabrikak da deialdi bat, konkretua, eta bueno, etengabe lantzen ari geana, badaukana hildo bat, badana modelo bat, eta badana proposamen bat gobernutik egiten dena. Beraz, hor ere ibili beharko dugu tentuz etiketekin. Industria zitzetan egian ean, SKI jarri denik, sormen eta kultur industriak, skyline importante irutzen zaidalako gainera, eta hortaz ere itzimerko dugu, eta hortaz ere badakit debatea oso sakona dela, eta oso luze joko lukela, batzuk ikusten dugu hor badagoela aukera bat, beste batzuk mamu bezala, etxai bezala, edo arrisku bezala ikusten dute, eta gila da bietatik daukala, eta hor ere diskusioa luzea egin liteke, ez dut uste nik bentsate zingo dut gehiagiz hartu hortan, eta artesautzarekin berdin, euskeraz iztegia behiratzen manin badezu, artesautza askotan, iztegi askotan esaten dute eskulangintza, eta nire irutzen zait, espanto bat, itzulpen hori. Eta gaina irutzen zait, artesautzari buruz hitz egitea eskulangintza bezala, izugarri reduktiboa dela, ze nik ez, esan delen, nik ez dut nire ibilbidea artista bezala ikusi izan inoiz, baina bai artesau bezala, eta hortaz nahiko nuke bukaeran, bueno, behintzat proposamen bat egin, proposamen, behintzat debatera atera, artesautzaren inguruan uste dut gogoeta handiago egin beharko nukela, eta nolabait ere azpimarratu beharko nukela hori, eta saiatu beharko nukela horri indarra ematen. Baina horrek alde batetik lan egiteko modu bat, eta lanaren etika bat baitare defenditzen du, arazo batzuk baditu gaurko kapitalismoarekin artesautza defenditzeak, eta beste alde batetik ateratzen du debatea artearen ikuspegitik ikuspegi asko zabalago batea. Baina bueno, hori bukaeran errezago ikusiko dugu. Sormen lantegien inguruan planteatu du Javierrek gaurko bueno, saioa, egun guztiko saioa, eta bueno, nik hasieran hori zatu behar. Lantegiek sormena behar dutela, uste gauza evidente dela, bi zertzela da ekarri ditut, ni naiz hortan sartuko, ni baino adituagoak egongo dira gaurko jardunaldian, eta denotak izu hortaz ni bezain bat, baina uste hori ere aipatu behar dela, eta alde batetik, bueno, nik uste denok harritu izan gaitula, ikustea kulturan manejatu izan ditugun konzeptuak, derrepente pasatzen dirala eta erabiltzen hasten dirala enpresetako coach eta enpresetako diskursoetan, ez? Esate baterako tabakareran hasi nintzanean joaten hitzaldi horietara, coach horiek eta bueno, enpresa eta gestioari buruzkoak, nik idoiak egitetik netorren, eta nun derrepente, gizon kor bat adun oso serio batek, explikatzen didan, lo más importante es contar la historia, contar tu la narración, la narrativa de tu empresa, joder, oain, hau ediak idoilariek, eta nina izo oain ikasle, ez nuen zer ulertzen, baina, bueno, konzeptu horiek, gero eta gehiago txartatu dira kulturatik hartu eta enpresan, eta, bueno, horrek sortzen duen harriduralde batetik, horrek sortu du baitaren ikusten jende askorengan alako ikara bat, nere hitzak dira eta ez ditzala inor lapurtu, baina fenomeno oso importante bat gertatzen ari da hor, mutazio bat gertatzen ari da hor, eta nik uste mutazio horri lehenengo gauza ezin diguko egin, gertatzen ari dalako, eta aukera batzuk ere ematen dizkigu, arrisku batzuk ere baditu, baina horren inguruan hitzein beharko genuke. Gero, sormenak lantegiak behar ditula nik uste garbi dagoela, eta uste dut oro har gertatzen ari dela eta asumitzen ari dela gure herrian erakustokietatik sormen lantegietara edo sormena landuko duten edo sormenari bide emango dioten lantegietara pasa behar degula, eta hor daude, arteleku izan zena, Bilbo Arte, hor dago Hangar, hor daude hainbat eta hainbat esperientzia eta tabakalera bera baitare, eta azkenean ditugun sormen lantegiak da pixka bat esplikatzeko zer dan sormen lantegiak gaur egun gobernuko programaren baitan. Lantegiek sormena behar dutela esplikatzeko orduan, nesasikoen soziologoarena egiten, eta ez nez ez da sakonduko hortan, baina bai irutzen zedela, beti irutu zait, bueno, oso liburu ona eta oso adierazpen zera, ez, oso bueno, asko ditu birnok liburu hortan, baina nola langilea lehen mutu zana, lehen lan egiteko mututasuna exigitzen zitzaion langileari, eta nolabait bere sentimentuak, bere burua, bere inteligentzia, bere habilidade guztiak fabrikatik kanpo utzi behar zituen, eta orain alderantziz exigitzen zaio erabili ditzan fabrika barruan, erabili ditzan fabrikaren mesedetan, eta orain nahi ez izan behar du langileak iztuna, izan behar du komunikatzegoai, izan behar du bere habilidade sozialak eta intelektualak jarri behar ditu jardun hortan. Hor badago aldaketa bat, erabat kulturala dana,
Eta behar bada horrekin ere reflexio bat egin genezake, bueno, kulturan gabiltzan jendeok askotan zailtasuna ditugulako, eta lehen kafe hartzen eginela hori azaldu da, gure buruaz hitz egiteko, gure baitako, gure tarteko ez direnen aurrean. Baina hori gero debaterako utzi genezake. Bueno, azken hamarkadetan mundua nola aldatu dan, eta nola baitere diskurso ofizialak, kasu honetan Europar batasunetik ateratako zerak, nola esplikatzen duten gaur egun fabrikak ez dirala manufaktura, ez dirala lehengo langile mutuaren fabrikak, baizik eta eskatzen dutela balio erantzi bat, nun balore kulturalak eta sormen kontuak eta imaginazioa funtzean dauden, horren oinarrian, muinean dauden, eta beraz nola baitere langile guztiei eskatzen zaie halako habilidade kultural batzuk lehen eskatzen etzianak. Badoka horrek beste parte bat, denok ezagutuko dezuena, eta da nola kulturan lan egin izan duen, o kulturan lan egiten duen langilearen eredua, eredu prekario hori, eredu voluntarios hori, jarri dan pixka bat eredu general bezala, nahiz eta zenbait jardunetan ez dagoen ez bokaziorik eta ez norberaren implikaziorik, beraz, bueno, honek soka luzea dauka, ez? Baina, bueno, nik ez dut zurraiatu besterik gabe, badaola paradigma berri bat, eta indarrean dagoena momentu honetan, nun ezagutza, sormena eta informazioaren manejoa gero eta importanteagoa diren eta gero eta indar gehiago hartzen duen ondasuna sortzeko orduan. Beraz, balore kulturalak detzen diogun horiek daude gaur egun aberastasuna sortzeko makina horien muin-muinean. Ena ez horrekin luzatuko, sormenak lantegiak behar ditula esaten dugunean, horrek, eta hori ere zertzela da bat emateko besterik gabe, nik uste horrek aldatu ditula gauza asko lehen kulturzentroak esaten genuen, esaten genien erakunde horietan, ez? Lehen erakusketari emanak ziren, batez ere, eta gero eta gehiago sortzen ari dira, eta gero eta beharrezkoagoa ikusten da, eta Euskadiko mapan hori oso garbi ikusi da, sorkuntza helburu duten lekuak behar direla, ez tirala gehienetan, o, joera bat badagola, ez da din izan disiplina batekoa baizik eta disiplina artekoa izan dadin, eta nik uste hori artean ere ikusten dela, ze artea berak zabaldu egiten ditu bere bideak, eta etengabe ari da bilatzen, eta etengabe ari da zabaltzen bere esparrutik beste esparru batzutara. Teknologiak hor daude, teknologiarekin txertatzen dira gehienetan horrelako zentroak, teknologiaren garapenarekin eta teknologiaren erabilera berriekin, eta teknologiaren erabilera berriek dakarte baitare publikoaren beste modu bateko parte hartzea. Teknologiak dakarten konplizidade hori, nun erabiltzailea egilea ere bihurtu diteke neurri batean, mundu digitalaren inguruan dagoen, borroka, eztabaida, tensio hori guztia zenbateraino batzuk nahi duten izan gaitezen kontsumidore digitalak eta nola beste batzuk nahi duten baliatu teknologia izan gaitezen sortzaile digitalak. Horrek aldatu duena da erabat publikoarekiko lehen egiten zen irakurketa. Beraz, erabiltzaile irekiak dira leku horiek eta erabiltzaileak ez dira utzik ikusleak, ez dira utzik kontsumitzaileak, baizik eta bueno, parte hartzen dute modu berri batean zentro horietan. Alaren nota bat jartzekotan, askotan ere esaten da ikuslea, konsumidore hutsa dela eta ni ez nago bat ere konforme. Nik uste jende batek iten durako karikatura hori, ez? Zugarin bazoaz erakusketa bat ikustea eta ikusi besteik espadezu egiten, edo musika entzutea juten zenean entzun besterik espadezu egiten, konsumidore hutsa zea, eta, eta badirudi, aibarin bazea esaten, estoy muy bien, tuiteatzen oso aktiboa zela. Nik uste hori paparrutxa badala, baina horare egia da, konsumotik parte hartzera eman dela saltu izugarri bat, eta zentroiek nun nahi, Europan eta nun nahi, iriki egin direla beste modu batera parte hartzaileak, jendeak parte hartu dezan. Eta jendeak, alegia ez bakarrik profesionalak, baizik eta edonolako herritarrak. Horrek dakar berez gobernantza horizontal bat, alegia sortzea balin badu helburu leku batek goiti bera ezin da agindua eman eta ezin da antolatu sorkuntza, sorkuntzak exigitu egiten du bestelako korresponsabilitate bat, eta ekonomia irekia baitare ekarri ditulako bestelako harreman batzuk industrialekin, entorno ekonomikoarekin eta bar. Nik uste hor ere eredu bat, nun leku kulturalak erabat publikoak ziren diru publikoarekin bakarrik finantzatuak, hori aldatzen jundala Europan egon diren horrelako fabrika gehienetan, eta joera hori ere importante dela eta interesgarria dela. Baina gurean, sormen lantegiak da gobernua daukan hildo bat, hildo jakin bat.
Hildo hori sortu zen bi gauzagatik nik uste. Sortu zen aurreko legealdian, baina alde batetik, ordura arteko harremanak kultursektorarekin oso disiplinarrak zidan. Arteko jendearekin, ikusizko arteak, zineo ikusentzunezkoekin, edizioarekin, arteszenikoekin, eta bar. Eta gero eta gehiago sortzen ari ziren lekuak nun jendeak lan egiten zuen modu zeharkako batean, nun ez zuen bere burua ikusten disiplina batean lotua, baizik eta disiplina hortatik atera egin nahi zuen oso modu naturalean, bere lanak hori eskatuta, eta gainera ikusten nahi zidanak nahi zutera, nastu beste jende batekin, beste kezka batzuk, beste ibilbide bat eta beste motxila bat dauka jendearekin. Beraz sortzen nahi zian leku misto batzuk ez ziranak sartzen ordura arteko kategoria espezializatuetan. Hori alde batetik, eta beste alde batetik sortzen ari zidan guneak, eta ikusten zan gune horiek bultzatzeko modua, nun ez zan erakunde batek antolatzen duen zerbait, eta sortzaileak hor daude, ba bueno, hori okupatzen, erabiltzen eta alde egiten dute. Sorkuntza dalako helburu, eta gainera jendearen arteko harremanak diralako gai importante bat, izan behar du jendeak, protagonismo bat ordura arte izan ez zuena. Beraz, martxan jarri izan proiektu bat, saiatuna ez oso labur zertzelada batzuk ematen, hasieran gehiago izan zen hainbat leku egokitzea. Fabrika abandonatuak, leku abandonatuak egokitzea, diru bat jarri izan gobernutik, egokitzeko hori izan zitezke, leku horiek izan zitezen egokiak jendeak bere jarduna, bere praktika kulturalak edo artistikoak desarrollatzeko. Eta horrekin, ba, bueno, azaldu ziren hainbat leku importante, ba, ez dakit Zorrozaurren inguruan, edo Astrabera, edo horrelako gauzak sortu ziren politika horren bidetik. Baina bere alekuz izan baitare, diru asko xautzen zula, lekuak erostea, lekuak eskuratzea eta lekuak egokitzea. Eta asuntoak batez ere garrantzia balin bazun zen, lekuetan gastu egitetik, jardunean egitea gastua. Alegia importantena, barruko dinamika dela eta ez lekua. Horren, bueno, horrek ere ekarri ditu aldaketa batzuk, lekuari garrantzia kendu eta bertan gertatzen denari eman behar zaiola garrantzia. Leku horiek dira, ikerketa eta sorkuntza garatzen den lekuak dira. Elkarlana nahita nahi ezkoa da, programa hortan egoteko, alegia ez da artista baten edo sortzaile baten estudio propioa berak erabiltzen duna, berak bere taldearekin edo berak bakarrik. Izan behar du jende askoren arteko harremana bideratzen den leku bat, eta ez bakarrik sortzaileen artean baizik eta jendearekin baitare. Hor, konpromiso bat hartzen da nolabait, lan egiten dezula zure testu inguru sozialarekin, eta beraiekin partekatu egiten dezula zure proiektua, eta irikita zaudela jende horren parte hartzeari. Ez bakarrik lekua erakutsi edo zure lana erakustearekin. Beraz, hor ere, jendearen parte hartze aktiboa bultzatu egiten da. Eta beraz, hor badago apunte bat, desberdinen arteko lankidetza sustatzen da horrelako proiektuetan, eta gero bultatuko gera horrela, ze azkenian, sormen eta industria kulturaletan hori dago baitare, oso desberdina diren alor eta oso desberdina diren profesionalen arteko elkar lana eta elkar ezagutza eta harremana nola sustatu. Eta gero badago aspektu importante bat eta dira egitasmo independienteak direna. Alegia, sormen lantegietan, proiektu hortan edo lerro hortan sartzen diren zentroak ez dira instituzionalak. Ez dira kulturetxeak, ez dira gazte lekuak, ez dira erakunde batek sortu eta gero jendeak erabiltzen dituen lekuak. Izan behar dute, eragileek, sortzaileek, alegia, agente pribatuek sortu dituzten leku autonomoak. Eta orduan sortzen da gobernantza berri bat, sortzen da ardurakidetasun bat, gobernuaren eta eragileen artean, sortzen da hori definitzeko orduan ere, eta horren inguruan hausnarketa egiteko ere, alako ardurakidetasun bat. Sortu zen elkarte bat hori kudeatzeko, hor zebiltzan, hor dabiltzan agenteek sortzen dute alako erakunde bat, ez dakit esan, baina elkarte bat karraskan deitzen dena, eta horren inguruan gogoeta egingo duena, eta hori kudeatzen lagunduko duena edo parte hartuko duena. Eta beraz hor ere gobernantza berri bat ari da sortzen. Esango nuke, baina hori gerorako utzita, badirala hainbat puntu Jaurlaritzaren jardunean, nun gobernantza ohikoa, betikoa, auzitan jartzen da. Bat izan liteke eremuak, artistekin zerikusi zuzena daukana, eta beste bat izan liteke hau sortzaileekin zerikusia daukana. Eta oraindik ere ari gera proiektu hori aldatzen eta bueno, evoluzionarazten, eta hor, oantxe ditugun erronkak dira, alde batetik erakundeek sortu izan dituzten, edo erakundeen jabetzapekoak diran lekuak ere integratzea planteamendu horretan. Ikusten dugulako,
herri askotan eta auzo askotan badaudela ekipamentuak berez erakundearenak direnak, baino ez dutenak orain arteko kulturetxearen eredua segitu nahi dute irikiak egon, jendeak erabili ditzan, sortzaileek eta kreatiboek erabili ditzaten, eta horrela laguntza moduak behar dira, eta ikusten da bereizketa hori egitea instituzionala bai ala ez, zorrotzegia dela eta ez diola erantzuten behar bezala gertatzen ari denari. Gero lantegi hoien edo sormen lantegi hoien arteko sareak eta elkarlana sustatu badago, baino aukera handiak daude hori garatzeko, eta azkenik finantzazio egonkortu, eta hor badago gauza importante bat, eta da nola saiatu zenbait kasutan finantzazio hori gutxienez bi urtetako izan dadin, nolabaiteko egonkortasuna emateko jendeari. Eta lehen, bueno, kafe hartzen altera da, badakit goizean horren inguruan desente eztabaidatu dezutela, eta egia da urteroko laguntza horiek oso zurrunak gelditzen diala eta oso etenak gelditzen direla, jarduna ez dalako urtero eteten, hau ez da kurso akademiko bat, eta are gehiago gertatzen da jendeak Europako proiektuetan parte hartzen balin badu. Sartzen zea proiektu batean, izan dezulako laguntza bat erakunden artetik, eta hurrengo urteako izugarrezko angustia daukazu, ez dakizulako segitu izango dezun, baina hartu dituzu hainbat konpromisu. Hori zaila da askotan, ze aurrekontuak gobernuetan urtez urtekoak dira, eta oso nekez lortzen dugu laguntzak edo finantziazio bideak bi hiru urtetakoak egitea. Baina bueno, hori da beste erronka bat landu beharko genukena. Bueno, hor, sormen lantegioetan, edo sormen lantegiak modu hortara ulertuak, hor gertatzen da, de facto gertatzen da, artearen mundutik aparteko, artearen mundua baino zabalagoko jendea inguratzen dela lanera horrelako lekuetara. Eta toki askotan parte hartzen dute ba, teknologian ari direnak, diseinuan ari direnak, diseinu ekologikoan ari direnak, modan ari direnak, eta beraz badago natural, modu natural batean emanda, industria kulturalak, artearen esparrutik eta industria kulturalen esparrutik, esparru zabalago batera salto egiteko dinamika hori. Nik uste dinamika hori denok bizi degula, eta bueno, dinamika horri aitorpena emateko modu desberdinak daude, baino ez aitortzea edo ez ikustea edo ez onartzeak azkenian uzkurtu egiten gaitula, eta bueno, hor badaude desafio batzuk, hor badaude posizio diferenteak daude, eta hoien aurrean aukera bat ere egin behar da eta posizio bat hartu behar da, baina uste hartu egin behar dela, ez degula hor uzkurkerian erori behar. Orduan, bueno, kultura eta sormen industriak zer diran, badakizuen ez hori esplikatzen hasiko, jarri ditut hemen definizio ofizialak, bere garaian Javierrek eta bere estudiotan, eta hori dana oso ondo antolatuta daukate eta oso ondo kontatuta, eta nik horiek hartu izan ditut hortik. Baina nik uste deben badaola gauza bat, azpimarratu behar duguna, eta niretzako oso importante dana. Industria kulturaleta zaigeanean, labur bilduz, industria kulturalak dira kultur egitasmo bat daukatenak, xede kulturala daukatenak eta forma enpresarial bat hartzen dutenak. Baina salsa hortan sartzen diren gehienak, sartzen dira kulturaren apostu bat egin dutelako eta xede kulturala daukatelako. Baina gero industria bezala ere erantzuten jakin behar dute. Baina beren helburua eta beren garrantzia da, manejatzen ari diran gaia azkenian kulturala dela, eta beraz badu garrantzi bat ezin ditekena numeroetan bakarrik neurtu. Hor jartzen du, ez taula lotua bere balore komertzialarekin, ez dala hori bere funts nagusia, ez dala hori bere definizioaren muin nagusia. Hor dia, industria kreatiboetan, sormen industrietan, oinarrian, individuen edo taldeen oinarrian, almen kreatiboak lantzea daukate, baino, beren helburua da, enpresa bat izatea, beren helburua ekonomikoa da, eta erabiltzen dute sormena, beren helburu ekonomikoak aurrera eramateko. Hor badago beraz, bereizketa bat, helburu kulturala forma enpresarial batekin eta helburu enpresariala forma kreatibo batekin edo kultural batekin. Eta nik uste, bereizketa hori oso arbitrarioa, gero tokian tokiko eta kasuan kasuko zera analizia askotan komplikatuagoa izango litzateke, baina bario digula beste gauza bat esateko. Eta niretzako oso importantea izan zen zirkulu hauek deskribitzea.
Nik garbi ikusten dut kulturaren esparruari komeni zaiola eta indarra emango liokela eta zentralitatea ematen diola esparru zabalago bat ikusteko gai izateak. Nun ez dan industria kulturalak bakarrik baizik eta industria kulturalak gehi sormen industriak. Beraz, batera ikuste hori, mapa berian sartze hori, uste dut, bueno, nik horren aldeko naiz eta uste hori oso interesante dela, baino aldi berian oso garbi esan behar dela, batera bai, baino berdinak ez gera. Guk gure, bueno, gure paperetan eta gure jardunean eta guk bueno, kanpora begira eta etxe barruan ere egin beritugun diskursoetan beti esaten dugu, ojo, horiek berdintzearekin. Badago joera bat, eta denok ezagutuko duzue, nun kultura industriak eta sormen industriak bateratu egiten diran, berdin ikusten dituzte eta hor egiten diran analisi ekonomikoak balio dute guztientzako. Eta berdin da moda diseinuan ibiltzea edo ondarea edo artea edo zine edo literatura. Guk hor eta eskema honek hortarako asko balio digu, berezten ditugu nukleo hori, berezten ditugu bi zirkulo horiek eta garrantzi diferentea ematen digu. Euskal Herria bezalako leku batean gaine areago, alegia, gizarte bezala, herri bezala, gure narratiba propio bat espalin badegu, espalin badegu gure literaturarik, espalin badegu gure zinemagintzarik, espalin badegu gure arte eszenikorik, espalin badegu gure burua kontatzen filmetan, antzerkietan, dantzaren bidez, literaturaren bidez edo musikaren bidez, zerbait oso importantea, zerbait funtsezkoa ari gera galtzen. Denek, gizarte guztiek behar dute izan bere relatoak sortzeko gai, bestela hor bai bihurtzen zela konsumitzaile huts, badaude, biztan danez, joera oso fuerteak esatu dutenak ez, nik behar zaituzte, zenbat zeate, 3 milioi, bale, 3 milioi konsumidoren ere produktu kulturaletarako, hori bada joera bat, eta izugarrezko indarra daukan atzian, baina uste, badaola beste joera bat, politikoagoa esaten duena, ez, hemen badago, komunitate bat, eta komunitate horrek bere buruari buruz, ba, hausnarketa egin behar du etengabe, hausnarketa horrek kreatibo izan behar du, eta gu kontatu behar dugu zerbait gure buruari buruz. Kanpoan kontatzen dituztenak ba, askotan gureak ere badira, baina guk gure historiak guk kontatu behar ditugu. Eta esango nuke, are gehiago, gertatu izan zegunarekin, bizi izan dugun egoera bizi ondoren, eta bueno, orain ere bizi ditugun erronka berrien aurrian, nor kontatuko ditu gure historiak esparin bagea gugeu. Eta beraz, hor, industria kulturalak, jakina, barruko nukle horrek, artea, ondarea eta kultur jardun estriktoa, baina industria kulturalek balore estrategiko badaukate. Nik esaten detena da, momentu batean esaten badezu, bira, ba, ez dakit, zapatagile, diseinugile izugarririk edo honik edo horren inguruko enpresarik ez dago Euskadin. Ez da ezer gertatzen, baldin eta beste enpresa batzuk, beste sektore batzuk, ba, sortzen balin badute aberastasuna eta enplegua. Baina, bueno, badiarri batzuk espezializazio izugarria daukatenak diseinuan, beste batzuk daukate arkitekturan, beste batzuk daukate modan, edo beste batzuk daukate informatikan. Vale. Baina guk ezin diogu uko egin, eta ezin diogu sustatzeari uko egin, ari balin bagea, gure zinemagintzaz, gure literaturaz, gure arte eszenikoetaz eta gure musikaz. Horrek estrukturatu egiten gaitulako, hori funtsezkoa daukagulako. Eta beraz, ezin ditugu berdindu. Baina ez berdintzeak, ez du esan nahi, kanpoko eraztun hori, industria kreatiboena, sormen industriena, kanpoan utzi behar dugunik, askotan bildurra egoten dela uste dut, esan az bezala, kontaminatu ingo gaitu horrek, beraz, gelditu ditezela kanpo. Nik uste, elkarrekin egoteak indartu egiten gaitula, sortzen ditula harreman berri oso interesgarriak, baina kontu zeduki behar dela, kontu ondia eduki behar dela, batez ere politika kulturalak egiten direnean, bereizteko oso garbi zer dan estrukturala, zer dan funtsezkoa, zer dan estrategikoa, eta zer dan importantea, baina importantea bere faktore batez ere ekonomikoengatik. Horregatik esaten hon lehen, sortzaileak esaten dugunean balio dula, ba, kreadores y kreatibos, bueno, bai, baina hor ere egin behar dela pixka bat bereizketa, ze, bueno, uste hor badaudela jerarkia batzuk, ez? Eta bada beste gauza bat, denbora ez dakit nola nabilen, justu, kontatu nahi nizuena, alegia, honen inguruan, kultur industriak eta sormen industriak, alde batetik badago bide bat hori jorratzen nahi dana oso modu sortzailean, oso modu kreatiboan, gobernantza berriak eraginez, erronka berriak planteatuz eragilei, baina baitara administrazioari, eta nik ustez bide hori indartu eta sakondu egin behar dela, eta oso importante dela aldaketa momentu honetan erronka horiek formulatzea eta ikustea nola
lehundu, malgutu, aldatu behar duen administrazioak berak, baina baitare sortzaileen alorrak nola ez zita hazi egin behar duen, hori alde batetik, eta hori da sormen lantegiak proiektuaren hildoa, baina badago beste hildo bat, zabalagoa nun enpresak eta teknologia eta unibertsitateak sartzen diren. Hor, arazo bat izan dugu, nik hori garbi neukan hasiratik, jun behar genula mapa zabalago hortara, ikuspegi zabal hori landu behar genuela, baina doi-doi iristen zenean kulturaren esparru tradizionalera, hori sustatzera eta horri babesa ematera, bildura hondi ematen dizu, esparrua zabaltzeak, zentzulako, lehen ginen horiek atenditzeko baliabideek eskaz dauzkat, ez dut gehiegi zabaldu nahi, ze hori bai akabo gehala. Eta hori, bueno, alde hortatik, arazo bat genuen gu geuk. Beste arazo oso importante bat, eta da, gauza hauetaz itzitzen dugunean, evidentea da, baina gainera Europako agindu, arau eta instruzio guztietan behin eta berriz azpimarratzen da, sormen industri eta zare geranean ez dala kultur departamentuei edo kultur alorrari dagokion utxik berai dagokien zerbait. Egon behar duela lankidetza modu berri bat kulturaren eta garapen ekonomikoaren artean, eta askotan baitare ogasunaren artean. Baina, bueno, bi horiek lan egin behar dutela modu osagarri batean. Hori lortzea oso zaila da. Gu gaudenean, kulturatik esan nahi dut, oso, bueno, uzkurtuta gurean, eta garapen ekonomikokoak berdin, ba, beraien arazoak ere izugarria dialako eta izugarri potoloak, lankidetza berri horiek ez dira bat ere erresa gertatzen. Eta gainera, egia da, ba, bueno, ba, departamento horietan, eta Euskadien hori oso garbi ikusten da, ba, tradizioz, egonda, enpresa modu batera eta bideratuta egondira, nun, kulturaren esparrua ikusi ere ez dute egiten. Nik uste dut horrek betaurreko problema bat daukagula denok. Garapen ekonomikoan daudenek betaurreko berezi batzu jarri behar dituzte gure problematika eta gure existentzia bera ikusteko, eta guk ere betaurreko batzu jarri behar ditugu gure lanaren profesionaltasuna defenditu nahi balin badugu. Ze askotan, kulturatik egiten den diskursoa, eta baita industria kulturaletatik ere, da esate ez ni kulturakoa naiz, beraz, ez neurtu, ez egin azterketarik, ez eskatu nari, ez dakitze frogarik, ni esaminetaren ez presentatzen. Haro, beta horreko jarri behar dira baita, eta zara esu, guk garapen ekonomikotik laguntza batzuk nahi bagenitu, pasa behar dugu beste animalito guztia bezala, hainbat eta hainbat azterketa, hainbat eta hainbat balorazio, hainbat eta hainbat datu ematetik. Nik uste, hori, betaurrekoen joku hori oso importantea izango litzatekeela lortzea. Baina, hori oso zaila gertatu zaigu, ez da erresa, urte asko eramango ditu horrek, baina hor izan genuen aukera bat. Badago, RIS iru deitzen den, RIS 3 deitzen den, zera bat, programa bat, Europan, eta da, bueno, RIS hori da, Resilience and Innovation, eta gero iru ez hori ditu, ez? Strategy, Smart, Specialization. Bueno, espezializazio adimendunerako ikerketa eta berrikuntza estrategiak. Hor, gune nagusiak dira, bueno, ba, automozioa eta fabrikazio inteligentea, dira biozientziak eta dira osasuna, baina badaude sortu ziren alako aukera gune batzuk. Ez daukatenak pisu hori, ez daukatenak pisu ekonomiko hori, ez daukatenak maila hortako eraginik herri baten ekonomiaren garapenean, baina importanteak irutzen zaizkionak, kasu honetan gobernuari, hor jokuan dagoenak baduelako azteko, haunditzeko eta garrantzia hartzeko aukera, haundia, eta bestalde batetik importante dalako herriaren definizioan bertan. Guk esaten genuen, ezin dugu Europara azaldu, esanaz gure arazoetako eta gure espezializazio gune bat kultura eta kulturaren inguruko zerak ez dianik. Osea, guk existentzia nebarin badugu herri bezala ziurtatu, kulturatik ere pasa behar du horrek. Beraz, ezin dugu mundura jun, esanaz kultura guretzako egin dugu alako neurketa utxik ekonomiko bat eta ez da garrantzitsua. Bada aukeragune bat. Aukeragune bada konzeptualki, aukeragune bat bada ere ekonomikoki. Azterketak egin izan ditugunean, unibertsitatearekin ikusten da, hartzen baditugu kultura industriak eta sormen industriak pisu ekonomiko importante bat ere badaukatela. Eragin importante badaukatela berrikuntzan. Eta gainera, parametro utxik ekonomikoetan ere, baduela sektore oso horrek, bere zabaltasunean, pisu importante bat eta hazkuntza posibilitate handiak. Eta beraz alde hortatik, bueno, ba, borroka egin genuen, lortzeko hor aukera gune bihurtzea RIS iru proiektu horren barruan. Bueno, gutxi gora bera, RIS zer da, ba, boste zertzela eta kontatzeko, berrikuntzari lehentasuna ematea Europako eskualde guztietan,
eraldaketa ekonomikorako estrategiak dira, oza, erriz hiru hortan kriterio ekonomikoak dira nagusi. Eta hori argita garbi eduki behar da, eta hortaz ere izan ditugu hain bat debate jendearekin, hor, beste gauza da sormen lantegiak, beste gauza bat da oraindik egin behar ditugun politika asko, baina erriz hiru hortan kriterio nagusiak ekonomikoak dira. Eta hor eskatzen zaio, Europako eskualde bakoitzari erabakitzea zein dan bere espezialidadea. Batzuk esango dute bagira gurea da informatika, gurea da ez dakit altzairua, gurea da, eskualde bakoitzak izango du zertan espezializatua, aukeragune batzuk, indargune batzuk izango ditu. Eta azkenian logika da, denak denean ezin dugu ibili. Hor nahi genuen gu kultura ere egon zedin. Bueno, eta gero badago beste gauza bat importantea, ikerketa zentruak egon badaude, unibertsitateak egon badaude, unibertsitateak bere talde, ikerketa taldeak badituzte, eta gero badago sektore kultural bat, eta askotan hoien arteko loturak eta elkarren arteko harremanak nahiko ahulak, eskasak eta askotan inexistenteak dira. Hori indartzeko aukera ere ematen zigun. Eta gero, bueno, horrek ematen du baita ere, ba, Europar funtsa jasotzeko aukera, eta horrek ere, bueno, aukera batzuk sortu ditzake sektorearentzako. Orduan, aukera gunea izatea, Rizirun, guretzako aukera gune bat izan da, aukera bat izan da, asunto honi heltzeko bide hortatik. Bide horrek baditu bere izaera badu, bere joerak baditu, bere nortasuna badu oso ekonomizista kasu honetan, baina aukera bat bazan, hasteko lanian, esparru zabal horretan. Eta hor, gauza importante batzu gertatu direla, iruditzen zait, gertatzen ari direla nolabait. Zein, ba esate baterako, mapa berri bat sortzea nolabait. Nun, kulturarekin zerikusi zuzena eta funtsezkoa daukaten alorrak. Kulturi industriak direnak eta kulturatik urrunago, baino potentzia ekonomiko handiagoa daukaten beste batzuk, elkarrekin dauden mapa berian. Eta hor, elkarren arteko harremanak sortzen hasteko edo sustatzeko edo indartzeko aukerak sortzen dira. Bueno, hemen badago lehenengo gauza, esaten da, horko dinamika hauetan, eskualde edo herri bakoitzak Europan egin behar dula sormen eta kultur industrien bere zerrenda propioa. Batzuk indartu, horre ejemplo klaro badago, hasi ziranean lan horretan, Inglaterran sortu zen hau, eta hor softwareak eta hor bideojokoak eta sartu zituzten hasieratik. Hortan oso fuerteak zirelako. Handik urte batzutara Europan hango gidaritza edo hango erakundeetan Frantziak eta Italiak hartu zutenean ondarearen kontua sartu zuten, ze beraientzako beraien ekonomian inkluso, beraien kulturan, baina baita ere beraien ekonomian garrantzia handia daukalako. Segurazki Inglaterran ez daukana. Beraz herrian herriko lekuan lekuko zerrendak desberdina dira eta hemen gurea ere egin behar genuen eta hor sartu zen esate baterako hizkuntza industriak eta baita ere gastronomia. Ba hemen badaukalako indar bat. Baina lehen esaten genuen zera horren arabera, nik uste gastronomiak badula innovaziorako kapazitate harrigarria, baduela faktore bat sormenarekin, kreatibitatearekin lotua, baduela kapazitate izugarri bat hemen eta frogatua beste alorretako jendearekin harremanetan sartzeko, baina ezin dugu identifikatu kultur sektore, kulturaren eragiten duen sektore funtsezko bat bezala. Horregatik, iruditzen zait berriro diot, eraztun hoien eskema hain importantea. Zer egin genuen Riz horren aukera gunearen barruan? Alde batetik, bi pilotaje talde sortu genituen, pilotaje taldeak deitzen dira, talde eragileak, hori dinamizatzen duten taldeak, nun egoten dira erakundeak, egoten dira baitare unibertsitate eta teknologia zentruak, eta egoten dira enpresen, sektore industrialaren edo enpresa handiak, traktorea diranak, edo elkarteak, klasterrak, elkarteak, eta bar. Pilotaje talde horiek guk bi egin genituen, bata lotuagoa industriarekin, lotuagoa, garatuagoa zeukatelako almen ekonomiko eta industriala nolabait, eta beste talde bat kultura industrien inguruan ze hor, bueno, almen ekonomikoa eta potentzia finanzieroa eta potentzia enpresariala askoz apalagoa da, askoz ahulagoa da, baina aldi berian garrantzi berezia daukate, lehen esan duten bezala, garrantzi estrategikoa daukate. Eta beraz, hor ere, bueno, bi martxa diferentetan ibiltzeko aukera eman nahi genuen. Gure zerrenda erabakitzeko almena, mapa berri bat sortzen da hor, eta elkarra ezagutzeko aukera bat ematen da. Eta gainera, erakunden artetik hor eseri izan dira, hiru erakunde mailatako, alegia gobernua, diputazioak eta hiriak, hiru maila horietako, bi alderdiak, kulturakoak eta garapen ekonomikokoak.
Uste dut, esan daitekela, ez dala oain arte gertatu, mai berian egotea, unibertsitateko jendea, sektore guztietako jendea, eta garapen ekonomikoko eta kulturako jendea. Eta harreman horiek, behintzat elkar ikustea, esate, bueno, mai batean gaude, eta badira aspektu batzuk denon artean konpondu garritugunak, edo danak auzitan jartzen gaituztenak, elkar ezagutze hutsa ere oso importante da. Eta horrelako aukera guneak, aukera eman digu mai horiek antolatzeko. Eta alde hortatik, niri askotan, nire zu gero itzingo dugu hortaz, askotan oso deigarri egiten zait, nola norberak bere munduan baduen alako oroar, eta gero eta gehiago, alako bulkada bat, alako grina bat, desberdina den jendearekin nazteko eta gauzak egiteko, baino aldi berian oso esparru txikietan mugitzen gera. Eta ez dago harreman egonkorrik, eta ez dago harreman sakonik, alor oso desberdinetako jendearekin. Eta nola baitere lehen komentatzen nion kafetan Jaiberri, ba, ikusten malen badezu gaurko zerrenda, gaurko programa, oso lotuta dago artean dabilen jendearekin, oso interesgarria egiten zaiz, zeo reflexio oso sakonak eta oso zorrotzak egiten ari dira, baina bestalde batetik ez da ikusten zabaltasun hori zer daukate asuntuntasi desateko, ba, beste esparruetako jendeak, beste ikuspegi batekin, beste formazio batekin, da beste ibilbide batekin, eta beste xede batzukin. Eta nik uste diskursoen nasketa hori importantea dela eta sustatu egin beharko genukela. Bueno, eta gero bestea, teknologia zentroekin eta unibertsitateekin dagoen harremana aula dala, eta askotan hor ere ertzegula elkar ezagutzen. Bueno, ikuspegi batez ere ekonomikoa dela, lehen ere esan dut, eta proiektuak orain, bueno, fondo bat ere lortu da, hor proiektu batzuk martxan jarri alizateko eskema honen barruan, RIS3-ren eskemaren barruan, eta hor nolabait ere eskatzen diran ezaugarriak horiek dira. Beraz, ikusten da hor garbi, irizpidoietan, kasu honetan, RIS3-ren esparruaren baitan, hor baloratzen dena dela, batez ere kriterio ekonomikoak. Sartu ditugu eragin enpresariala eta eragin soziala eta eragin kulturala, hori galditu zaitu horretik kanpo, horiek ere baloratzen ikasi beharko degulako, baina horiek ikasi ere egin beharko dugu horiek baloratzen. Kasi egin beharko dugu horiek parametro batzutan jartzen, eta ez ditezen neurtzeko sistema guztiak, eta hori askotan itzien izan dugu, hain numerotan bakarrik emanak eta hain dependienteak ekonomiarekiko. Beste balore batzuk, beste ezaugarri batzuk, konzeptuala kulturalak, eragin soziala, kohesioa eta balore kulturalak neurtzeko orduan, horiek ere atenditu beharko genituzke, eta hori forma beharko genieke, eta hori neurtzeko gai izan beharko genuke, beste gauzen artean askoren jarduna defenditu alizateko. Ze, defenditu behar alin bada utzik numero ekonomikoetan, zenbakietan eta rendimentu ekonomikoetan, hor akabo gea, ekitu behar dira baitare beste modu batzuk norberak bere jarduna defenditu alizan dezan. Bueno, hau da pixka bat irizpidoiek eta luzatzen ari naiz. Eta azkenean artesautzaren kontu hori, ez? Lehen esaten dizuen, artistaren ikuspegia, artistaren zentralidadea interesantea izan liteke, baina badago konzeptu bat alor oso desberdinetan ematen dana, eta ez duguna behar adina identifikatzen ikustet eta behar adina defenditzen eta behar adina indarrian jartzen. Jaberek iritziten unien hortaz, hori neurtzea oso zaila da, baina nik ustet hor badagoela kultur egitasmoa, eta horria personalki egin ez izketan, ze honetaz ez daukagu gero zer forma emana, eta gainera garbi dago gaur egun ekonomiak eta gaur egungo kapitalismo finanziarioak daukan dinamikak hau eragotzi egiten dula eta ez sustatu, beraz oso komplejoa dela, baina sortu behar dela alako arrotasun bat horren inguruan eta alako defensa bat, ez dakit nola egiten den hori instituziotik, baina lehenengo gauza bintzat hortaz hausnarketa egitea, ez? Hemen jarri ditudan bueno, zertzela da horiek, zeneten liburuetatik aterata daude, baina nik uste nahiko ondo definitzen dutela, guk denok, kulturan gabiltzan denok, baino ez kulturan gabiltzan hau bakarrik, daukagun barruko grina bat. Eta da, azkenean, zure helburua da, zuk buruan daukazun lan hori ondo egin behar dezula. Eta denok, nik uste kulturan aurrera ateratzen den edonork, galdu ditu orduak izugarri, galdu edo irabazi. Baina aldamenean barin badaukazu, coach bat esaten dizuna, bueno, zenbat ordu sartzen dituzu lan honetan, zenbat ordu sartu dizkiozu proiektu honi, baloratu zazu zenbat kostatu zaizun orduen arabera, ez, nik lana ondo bukatu garret. Eta nik artikulu hau, liburu hau, gioi hau, edo artelan hau, edo pieza hau, ondo bukatu garret, ondo bukatu garretelako, eta gaupasein beralin badet bost aldiz egingo dut.
Baina hori nere barru-barrutik sortzen den zera bada, lanaren defensa bat bada hor. Eta ez bakarrik lan ondo egindako lanaren defensa hori barru-barrutik sortzen dana, horrek sortzen ditun zenbait ondorio baitare, ez ditut ekarri zertzela doek, ez nukelako luzatzeko aukerarik, baina zer lotura daukan horrek praktikarekin, eta praktika hori nola praktika inteligente badan, adimenduna dan, nola horrek gauza bat praktikatzeak eta lanian aitzeak, zure burua ere osatzen duen, eta berritzen duen, eta egiten dituzun ez bakarrik galdera bat zuri erantzun eman, baizik eta galdera berriak sortzen dituzu, eta hor badago norberaren azkuntza bat, lan ohikoak enpresa baten parametroen menpean egindako lanak ematen ez duena. Uste hor badagoela norberaren azkunderako defensa bat, horrek ematen diola baitare kulturari garrantzi berezi bat, ze kulturan ematen da hori oso modu nabarmenean, eta balio izan lezakela hori lantzeak horren inguruan hausnarketa egiteak, hor dauden balore horiek beste terreno askotara zabaltzeko, eskolatik hasi, ospitaletara segi, asko hitz egiten da artesanariaren kontua Linux eta hoietako, bueno, informatikaren inguruan eta teknologia beren inguruan dauden dinamika kolaboratiboetan, hor balore horiek kulturan beti landu izan dianak, nolabait ere lantzea hobetu definitzea eta sustatzea gizarte osoan hedatu ditezen, baina esan bezala ez bakarrik hor eta ez bakarrik eskulangintzan dabilen jendearentzat, baizik eta hori, teknologietan, edo medizinan, edo musikan, edo eskoletan. Horre nik uste balore bat badagola defenditu beharko litzatekena, hausnartu beharko litzatekena, eta nolabait, eta hori zanik Javier eskatzen niona, alba genu hori identifikatu, nolabait, definitu eta identifikatu, eta esan jendeari bira, hori badago gure inguruan, badago gure gizartean, eta hori da galdu ezin genezaken gauza bat. Zari bali magea emprendizajeari buruz, aigea bueno, gauza berriak sortzeari buruz, sormenari buruz, baino bitartean galtzen balin badegu bulkada hori, behar hori, gogo hori, zure lana, zuk nahi dezun bezala horrela ateratzekoa, hor galtzen da beste guztiaren oinarria da zerbait. Baina, bueno, uste pasen ezela nire urutegitik eta badakitelen oso debate zutsuak izan dituzuela eta igual hobe da isiltzea eta oen denon artean hitz egitea edo. Takit, Javier. Favorez? Bestela, Javier. Bueno, mila esker itzaldiagatik eta emandako diskurtsoagatik. Nik nolabait momentu batzuetan konpartitzen dut, baina beste batzuetan dauzkat zalantzak edo zalantzak baino dauzkat erresistentzia puntu batzuk, ez? Ekonomia agertzen den bakoitzean beti sartzen da hor, baina ez ukatzeagatik ekonomia edo ere hainbat gauza baloratu edo neurtu behar direlako ere kultura gintzan, ez? Edo arte gintzan. Buelta emango nioke galderari. Diskurtza hau nola ikusten da industrian? Osea, hau suposatzen du noizbait, esplikatu duzula olako zerbait industria munduan, nola ikusten dute? Ni sentitzen dut, edo nire sentazioa da, nolabait industrializatzen ari garela kultura, eta ez dakiz ze neurrira arte kulturizatzen ari garen industria. Nolabait nik sentitzen dut, egiten ari garela zeregin handi bat, bai unibertsitatean eta bai arte munduan, batez ere, nire eremuak direlako, hori, indikadore horiek edo ebaluazio horiek egiteko, ekonomia, enpresa eta olako gauza guztiak kontuan hartzeko, zientziakoak ere bai, baina gero ez dakit noraino industrian ere hori kontuan hartzen da. Orduan, ikus minaz, jakin minaz hortzen zait, jakitea nola jasotzen den hau bezalako diskurtso borobila eta ondo argudiatuta, baina industrian, segu, nik daukat, hori, nik gero foru horietara joaten naizenean,
jo, beti dauka zentzazio bat, ez que ez dutela zer ulertzen. Osea, part, haiei dagokien partea, ez dut ulertzen. Gu agian ere ez dugu parte hori dagokiguna ulertzen, baina legina egiten ari gara. Baina bestean, nik dauka, osea, da zentzazio falsu bat, dago nik daukator, eta aurreko egokiak ez ditut, edo... Izan den lehen, harremanetan hasi ginenean, ikuspegi zabal hori defenditu nahian, SKI hori, osea, sormen kultur industriak, eta nola bi departamentuen, eta bi departamentuak hiru mailatan elkarlanean hasi behar genuen eta modu osagarri batean resistentzia handiak hartu genituen. Hori nik ez dut ukatuko. Gure herrian gainera egia da eta nabarmenda normalean industriaren alorra daraman jendeak beraie bere buruari esaten diote somos taladrinos eta makina herramientatik datorren jendea da. Baina egia da alde batetik jende horrek orain dela 21 urte izan zuela alako rekonbertsio bat egin beharra. Etorri zitzaien presio bat esanaz, biozientziak eta ikerketa zientifikoa eta biologiaren inguruko esparru hori ere ulertu behar da garapen ekonomikotik, hori aukera badalako eta hortik dijoazelako gauzak. Eta hor, beraientzako oso zaila izan zen egokitzapen hori egitea. Ze ez egiten baloratzen, zujutentzia zure proiektu batekin, eta egiten duten balorazioa fabrika baten araberakoa da, fabrika izugarri fisiko batena. Zenbat makina dituzu, zenbat metro karratu dituzu, zenbat jende dago lanian, ze aktibo dauzkazu, ze pasibo, en fin, dana oso, gauzatua, gauzetan neurtu ditekena. Derrepente hor pasatu zidan mundu oso, beraientzako oso inestable batea. Eta orain, eta hori hasierako zeratara garamatza, orain ikusten dute, enpresetan gero eta importanteagoa dela baitare, balore kultural horiek egotea. Beraz, adi badaude, baina gero ez dakite horren baloreak askotan ez dakite irakurtzen. Hori egia da. Baina gero eta garbiago ikusten da, ari direla, ez dakite, hezkuntza profesionalean, ari direla horrelako sormena eta gauza ditanak lantzen, esango nuke, baina hori nire iritzi personala da, esango nuke, insistentzia, arreta eta kemen handiagoarekin formazio profesionala esaten diogun hortan, eskolan baino, ohiko eskolan baino. Hori alde batetik, badago alde horretatik kezka bat. Baina egia da beraiek ite dituztela beraien azterketak. Eta esaten dute, bueno, zu etortzen manin bazian ere departamentura azterketan ni jarriko dut. Eta horren, guk neurtzen duguna da, pla, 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 pla. Eta hor, gehienetan, kate ematen dugu. Eta ez dakite ikusten parametro hoietan azaltzen ez dian elementuak. Baina esaten dizutena da, ez egu ez gaude hori ikusteko, hortarako zuek zaudete. Balore horiek kulturalak balin badira, beste modu batekoak balin badira, ez balin badira garapen ekonomikoarekin zuzenean lotuak, ez etorri gugana, ze gure ardura hori da. Eta hor dago, diskusio oso sakon bat. Baina esango nuke, gure aldetik ere, kulturaren esparrutik ere, badagoela zer ikasia eta zer landua. Ejemplo bajareko dizut. Kultur industriekin, baino hor lortu dana orain, eta laizter saietuko gara aurkezten, sormen industrietara ere zabalduko da, guri eskatzen zitzaigun finanziazio bat, esate baterako ikusentzunezkoentzako, zinerarentzako, fondo, garantia fondo berezi bat zinerako. Eta arrazoia zan, eta etzan arrazoi tontua, normalean, zera ekonomikoetatik eta etzekitela ikusten nuntzegoen enpresa baten, produktora baten edo proiektu baten balioa nuntzegoen. Neurtzen zutelako oso modu materialean, oso modu objetualean. Bueno, guk esan genuen, bera, hortik ez dugu joko. Batetik, ez daolako diruik, beste baldetik, oain arteko bideak frakaso bat izan dialako, eta gainera hemen badaolako fondo bat, elkargi deitzen dana, enpresa txikiak eta enpresa ertainak finanziatzen dituna. Eta gaina, abal fuerte bada, ze, bueno, 20 urteko esperientzia dauka, eta oso ondo kokatuta dago, oso sendoa da, sentidu hortan. Baina, junginan elkargira, eta zan genien, aber, betaurrekoak. Ze, etortzen zaizuenean jendea, ez dakizutezue jakingo ikusten, zein bai eta zein ez, ze proiektu daukar interesa eta zein ez. Evidentemente, danak ez die interesgarriak, baina badia batzuk interesgarriak, eta arriskua ondia dago ez ikustearena. Eta jarri zuten persona bat, eta gero bi, hortan espezializatu direnak. Pizka bat hori nola aztertu behar dan ikusi zutenak. Orduan, hor badago evoluzio bat beraien aldetik. Elkarrik oso argi ikusi zuen, beraiek evoluzio bat egin behar zutela, sektore honi arreta eman alizateko.
Aldi berean, hasi ziranean zenbait gauza egiten, esate baterako, produktora bat juten zan, esaten ziren, bira, guk finanziazioa nahi dugu proiektu entarako, hau edira gure numeroak. Gau, lehenengo impresioa zan, baina ez gauza konkretua kontatzen. Eh? Joder, zuek ruinan zaudete, tio, osea, zindezu deskatua balik, honek ez du, osea, zuek bilaren horiko zate, honek ez dauka sendotasunik. Hasi kontatzen, zein dan egoera, zein dan proiektu, eta aber. Orduan, bazen aixeritzea, zergatik ez ditugu numeroak horrela kontatzen. Eta beste modu batera kontatuta, enpresa horrek bazuen sendotasuna eta lortu zuen finanziazioa inungo arazori gabe. Baina gero, segitu dutenean horrelako harremanak estutzen, produktora asko eta kultur produktora asko ez dira inguratura egin. Ez nik nahi dut diru laguntza zuzen bat. Baina ez dute lan hori egiten, bere burua indartzeko enpresa bezala. Eta hori ere planteatu behar dugu. Baldin eta profesionalak, alegia, hortaz bizitzeko gogua balin badugu. Askotan egiten den diskursoa irutzen zait dela ez profesionalidadetik. Eta hori nator nire beste etiketara, ez? Ni saiatu izan naiz, nire bizitza guztian kultur industrietan nahi dezunean, bizitzen, alegia, ba, nire alabaren ikasketa pagatzen da nire janaria eta nire etxia, eta horrek eramaten zaitu dinamika batzutara. Eta askotan hor badago resistentzia bat. Eta jakina, zure numeroak, jakin behar dezula nola presentatu, euki behar dituzula txukun, eta askotan bueno, indartu egin behar dezula zure profesionaltasuna eta zure enpresatasuna o industriatasuna. Ez nahi zen beste artea zari. Nik uste artea hor, eta horregatik zegoen kearen eskema hortan erdi-erdian. Baina industria kulturaletan nabarmen. Eta ez dago hor, ez da gertatzen ari evoluzio bat. Eta esango nuke momentu honetan, badala jende askoren artean oso diskursu interesanteak, sormenari buruz, kreatibidadeari buruz, inkluso kulturari buruz, industria kreatibo horietan. Eta askotan, kulturan badaudela diskurso asko oso interesgarriak, baina oso enrokatuak, oso defensiboak. Neri, jode, esaten diatenean, ekonomia hitz egiten diatenean, hitz egiten diatenean, zure buruaz saldu beharraz, hitz egiten diatenean, zure numeroak nola zaindu, nola saldu, nola eskatu kredito bat, nola zure lana erakutsi. Bueno, uxa, ez dut ezer jakera jortaz. Baina gau, horrengo galdera da, zu kontaz bizin nahi dezu? Ze orduan, sartu behar zu parametroietan. Lehengo gunean, detalle bat, antzerki kontu batekin eginean. Eta jende batek zeukan aukera periodisten aurrean bere proiektua kontatzeko. Zei balin batzean, irukin zuten oso ondo, iru minutu zituzten, da plaf, aprobetsatu zuten egokiera, eta gritzen zinean gaina esan azoste hori ikusi behar dut. Eta beste batzuk, azaltzen zen da, bueno, no se, jo, es que no se como contar, bueno, es que lo nuestro, es que es muy jodido contar, porque, hostia, a ver, oza, antzerki bat egiten aizea, jenderen aurrean ohitura badaukazu, iru minutu daukazu, kontatu zure asuntua, ondo, eta hortan ere trebatu egin behar da. Eta hitz egiten gero horren arduradunarekin, zaten zian, bai, jende bat hasi da, hortan, baina beste jende bat ez da inguraturein. Eta ez bakarrik sortzaileak, baita kultura etxeetako edo antzokietako profesionalak ere, sartu beharko lukete dinamika hortan. Zinean esate baterako, negoziatzen duzu zinemaldiarekin, esate duzu hemen foro bat badago produziorako. Bueno, guk gobernu bezala, erakunde bezala, exigitzen dizugu hor tarte bat edukitzea euskal produktorentzako. Ze, bueno, horregatik jartzen dugu diru publiko herri hontatik. Bale, konforme inungo problemari gabe, eta ikitzen dute mai bat, hiru lau produktora horri honditezen fijo euskal herriko produktora dialako. Karo, lehenengo problema, ostia, tenora saltzen dagoen. Nik ezagutu dut mundu hori, eta mundu horrek inorbaitekin ligatzeko kontu bazan bazkaltzea eraman, itzegin, lehenengo whiskia itzegin, da bigarrenarekin, bueno, te voy a contar en lo que estoy haciendo y tal, hori ez da bukatu da, oza, dauzkazu iru bost, hamar minutu, gehienetan bost, edo iru. Nola egiten da hori? Lehenengo arazoa, zure jendea badaki inglesez, ez que ez dakik guinork inglesez, ostia, ez da jodido, gauza horiek, kosta egiten dira, haidia, oin haidia oso askar aldatzen. Baina hortarako jarri behar dituzu akuluak eta jarri behar dituzu moduak. Bira, feri batea balin magoaz, jarriko dugu katalogoa, jarriko dugu matchmaker bat, jarriko dugu norbait zita personalizatuak egin ditzan. Baina gerozuk, eukibarrezu, iru minutu hori kontatzeko. Beraz, eukibarrezu oso garbi, zer dan, zure proiektuan, deigarrien, erakargarrien, enamoragarrien izango diran gauzak. Dinamika horiek askotan oso behartuak oso antinaturakoak egiten zizkiguna, bai. Artista bati eskaleki izkioke, nekez. Nik alare uste dut, segurazki baita bere trebakuntzan ere esplikatu beharko liratekela gauza horiek, eta hortar ere trebatu beharko litzakela jendea. Ze azkenian, aterako da merkatu batea, eta hor muitu egin beharko du.
Eta hon badirudi askotan badagola merkatuan ibiltze horrekiko alako mespretsu, eta beste metin duen untxarko, segurazki diskusiorako, baino alako mespretsu ideologiko, eta nik uste purista xamar bat, baina esate baterako unibertsitateetik egiten danean, unibertsitateekoak egin du bide bat oso tasatua da ona bere lanpostura iristeko. Eta hor badauka posizio bat, baina kalian, zo espalin bazaude unibertsitatean, eta espalin bazaude kulturaren funtzionario, espalin bazea, funtzionario edo kultura erakunde baten baitako espalin bazea, hor ba, ikasi beharko duzu bizirauten. Eta uroiek oso uraundia dira. Eta hor, eskizito jartzen gara denak. Nik uste hor daukagula, egia esango betola, provokatzeko, baino oso espainola gara. Badaukagula, kaballerosidade, zera hori, estoy en la ruina, pero joder, por favor, que no me hablen de dinero, ez? Eta nik uste, diruaz ere itzegin behar dela. Ez da, diruaz bakarrik itzegin behar, baina diruaz ere itzegin behar da. Orduan, labor bilduz. Zean, garapen ekonomikoko jendaren artean, kultura, bueno, kostata sartu geha hor ere, baina bueno, poliki. Nola sartzen geha, esan azaizu, hemen sektore badago, enpleoaren 1,9 dago, aktibidadearen PIB-aren 1,8 dago, ojo, ez geha la hostia, baina ez geha uskeri bat. Eta gaina honek azkuntza dauka. Eta honek eragina dauka zure bestelako enpresetan. Hoi edialako beraiek ulertu ditzaketen argumentuak. Eta gaina hori dalako neurri batean beraien obligazioa baitare, osea, parametro ekonomikoak neurtu barrituzte. Orduan, aldatu egin behar ditugu beraien parametroak, flexibilizatu egin behar dira, ikusi behar dute intangiblearen eta sormenaren benetako funtzionamendua, baina guztet guk ere beste modu batea saldu behar dugula, segun nun. Toki batzutan korbata jarri behar zuen bezala eta beste batzutan sekula ez. Bueno, hori ere ikasi beharko dugu. Baina batez ere esaten dut, industria kulturaletan gehiago artean baino. Baina artean ere askotan esaten dut, zonek ez daukazer ikusi diruarekin, baino bai. Hor daude gero kolekzionistak, hor daude gero galeriak, eta gero hori ere jakirin behar da, zaindu egin behar dira harreman horiek, eta bar, eta askotan hori ez dugu aitortura izaten, eta hor badago ekonomia bat. Ez dara industriala, da askotan lujoaren ekonomia, baina joder hor lana askotan izugarri nekeza da. Eta jumera zu feritara, eta faritara, oso jende interesantearekin, eta oso jende impresentablearekin, eta bar, eta realidade hori ere, aitortu egin beharko guneke gure buruari eta landu neurri batean, baldin eta jendeak hau, zekit, erramientak, lanak, armak izango baditu, hor aurrera ateratzeko. Zure zeran? Bueno, adibidez, lehen, zu hor marraztu, zirkulo diana horretan, ez? Claro, hori ikusiko baldin bagenu en 3D, ez? Jarrita zer diru erakartzen duen parte bakoitza, oza, diozula, dirua jarri behar dugula baita ere balorean, ba, segurazki erdiko hori ezan ez da ikusiko, oza, izango zan horrelako, Bai. Hori ere kontutan hartu behar dugu, ez? Ikusten da horrela, gauza garrantzitsua da nolabait bihotza modukoa, eta ba, berriz 3D eta dirua zein diru da, bueno, ez daiz errepikatuko. Adibidez, azala elkargirekin lan egin izan dugu, hipoteka bukatu dugunen arte, eta jakin badakite ere, adibidez, Karraskan elkarte moduan elkargirekin gaudela saiatzen, ia beraz, nik uste dut, bai kultura, bai arte munduan gauden egitura asko, ba gaudela prest horrelako hizkuntza eta horrelako gauzak martxan jartzeko, inkluso gure gauzak formulatzeko hitz egiteko, ze arteak eta kulturak lenguaian lan egiten du batik bat. Eta orduan baitaren nahiko nuke galdetu, da pizka bat galdera hola gogorra baliteke, baina baitarik jakitea zuk adierazi duzun orain hori gobernu talde moduan, gobernantza hori, gobernantza modelu horiek zaretela hausnartzen ere eta probatzen, eta nik hori ere jakin badakit zaudetela hori egiten, eta hori adibidez Karraska moduko elkarte batekin zaudetela lanean ardura partekatu bat, bai sorkuntza lantegien subentzioen diru laguntzen ildoa eta lan egiteko, interlokuzio moduan hortze bagaude lanean, baina adibidez nire galdera da, zein dan benetako konfidantza maila, zelen aurreko mailan hitzein dugu konfidantzari buruz, nola beharrezkoa da konfidantza ukitzea.
Osea, dirua baita, baina konfiantza baita. Zein da konfiantza maila, gero adibidez, pik delako pilotaje horretan, Karrazkan ez dagoela ordezkatuta. Osea, beraz, zein da gobernantza model, osea, zein nola gauza batzuk leku batean, ze nik uste dut hori dela lan egiteko modu berriak, ez? Nola gauza txikiak ere egon behar dute bestean, gauza lanean nagoen hildoa gero baita ere izan behar du bere reperkusioa beste horretan, horrelako lehen ere hitz egin dugu nola konplexutasunean, ez? Eta nola da posible gero horretan zaudetela Karrazkarekin eta gero adibidez pik delako horretan ez dagoela ordezkatu, osea, ez dago ordezkatua eta Karrazkan dagoen talde jende asko ari da. Ekonomi, inkluso hizkuntza horretan lanian. Ez da, exactamente azalaren esparrua, naiz eta berriz errepikatzen dugu, elkargirekin, elkarlanean egon garela. Bai, hola, eskatzen erantzuteko, alde batetik, marrazki horren balore nagusian ikustet justo hortan da hola. Alegia, egiten balin bada utxik balorazio edo marrazki ekonomiko bat, efektibamente, kore hori, hor da honen, muin hori, izango litzake garbantzu baten tamainakoa. Eta izango litzake despreziablea ikuspegi ekonomikotatik. Horregatik iruditzen zait, oso importantea, esaten dutenean, hori erdi-erdian dago, hori gabe montaje honek guztiak ez dauka zentzurik, nahiz eta hor, balore ekonomikoak ez duten ia funtzionatzen, eta gaina horren sustengua, ia uneko eunean, o, bueno, bintzat ondarean eta horrela, uneko eunean ez, gero eta gutxiago, baina bueno, parte oso handi batean erakunde hartzen dute. Baina hor dago, erdian dago, eta nik uste hori dela marrazkiaren balorea. Elkargiren kasuan, badakit, Karrazkaneko eta Azalakoak eta izatela hor, horretik esaten hon, ez dala bakarrik industria kulturaletarako eta ez bakarrik zinerako, nik uste hori importante dela, ze hor ez bakarrik aukera bat ematen du finantziaziorako, eta gainera nik uste kondizio gero eta hobeak lortzen ari direla, laizter presentatuko dugu, baina bueno, kredito bat euneko batarekin uste importantea dela. Baina hor badago aldaketa bat, eta hor Azala bezalako edo Karrazkaneko jendea egoteak elkargi ere aldarazten du. Ze ikusten ditu fenomeno berri batzuk, ikusten ditu esparru batzuk, lehen ez ezaguna zitzaizkienak. Aldortatik, nik uste bide hori zehiatu beharko genukela indartzen eta sustatzen. Zergatik RIS hiru hontan ez dago Karrazkan. Bueno, hori beste kontu bada, eta Karrazkaneko jendearekin asko eztabaidatu behar izan detena. Bi gauzagatik, batetik, bueno, hiru, bat, Karrazkan badago nola bait, ze Karrazkan klaster orain zeran dago, Eikenen dago, eta Eikenen barruan, bueno, hor badago representazio bat. Baina batez ere, mai hori egintzanean, eske deskonektatu dut eta baina ez eta hor azaltzen ziren, nola bai zan, sektore diferenteak, hontan implikatuta dauden sektore diferenteak, ekarri horrea, gehi erakundeak, gehi unibertsitateak, gehi zentro teknologikoak. Horren, Karrazkanak berak, daukan bere burarekiko definizioa da, ez dala sektore batekoa, intersektoriala dala. Eta gainera, bueno, bere buruari alako mutazioerako kapazitate bat aitortzen dio eta defenditzen du, eta nik uste ondo defenditzen dula. Horren, RIS hiru hontan, departamentu, mai hori oso sektoriala sortzen danean, intersektorialak dian gauzak kabida zailoagoa daukate. Eta gero badago beste gauza bat, hemen RIS hirun, eta hori hasieratik esan dut, oso planteamendu ekonomikoa da, espezializazio inteligente ekonomiarako eta ekonomiaren ikuspegitik. Zer falta zaigu hor, eta zer saiatu nahi dugu behintzat urrats bat ematen gelditzen zaigun tartetxo hontan, egia lortzen dugun, kultur sektore ohikotik. Kulturaren ikuspegi, kultur eta sormen industrien ikuspegi zabalagora pasatzeko hortan, bide bat da Karrazkanekin bat egiten egana, beste bide bada RIS hiru, eta beste bide bada, eta hori da, oandik ez daukaguna planteatua, nola antolatu maiak, nola antolatu dinamika bat, nun, hasiko eran, elkar ezagutzen, dinamika berriak sortzen, ikuspegi horren aukerak sortzen, baino ez RIS hiruk dauzkan presioekin. Eta presioa da, alde batetik denborarena, guk nahi genuen, aukera gune hori, espazio oportunida hori, finkatuta utzi, eta izan behar du, orain utzi behar genuen finkatuta, udara pasa orduko hori ondadin ja, urrengo legaldirako hor sartuta. Eta nahi tekitela asila. Osa hori hor etxertatu gertzen. Eta hortarako badaude ezaugarri batzuk, RIS hiruk eskatzen ditunak, eta oso zorrotza dianak, eta oso partzialak dianak. Esate baterako, egindan urratzetako bada mapin bat egitea, sektore guztiarena. Urgentziagatik eta RIS hiruren dinamikak nolabet hortara ekarrita,
Hor egindan mapin urgente hori, unibertsitateko jendearekin egindana da, identifikatzea zein dian enpresa traktoreak. Enpresa traktoreak ulertuta modu oso ekonomizista batean. Zein dira fuerteenak. Eta guk badakigu, kulturan, enpresa traktoreak ez dira beti fuerteenak. Askotan gaine alderantziz funtzionatzen dula. Benetan, los que cuentan, benetan zerbait daukatenak esateko eta zerbait atzetik ekartzen dutenak ez dira ekonomikoki fuerteenak izaten. Eta badira enpresa oso fuerteak ez dutenak inungo balore kulturalik. Baina horri zirun, faktore ekonomiko hori funtsezkoa da. Orduan, hor gelditzen zaigu, bi gauza horien artean, gelditzen da garbi-garbi esparru bat landu gabe daukaguna eta hor bai lan egin behar degula. Karraskanekin lan egin behar degula, ez dakit, arte derretako fakultaderekin, askoz naturalago nik uste hor eta ez riziruren mailan, ez talako, desegokia dalako, badaolako zerbait ez tan ondo enkajatzen. Orduan, ez da momentua riziru, daukan presioarekin eta dauzkan irizpideekin, Karraskanek representatzen duen hori kontuan hartzeko eta horrekin lan egiteko. Nik hor garbi-garbi aitortzen dut hor utzune badaukago. Eta nik, bueno, Karraskanekoekin hitz egin dutenean, beti esan izan diet, argitu nahi izan diet, ez da kanporan uste bat, da zulo hori ez tegula handi bete. Eta zulo hori oso importantea da, eta ber lortzen dugun behintzat hasirako urrats pare bat ematea. Baina, bueno, oso berandu lortu genuen hemen espazio oportunidade bezala sartzea, eta ez gehi iristen. Baina nik ez dut uste horren salatzen dezun eta planteatzen dezun utzune horren soluzioa rizirun da honek, bezik eta utzune sakonago hortan. Baina hortaz aldin behar degula, bai, dudari gabe. Galdera bat zen hemen azkena, zekite. Tali honetan horretan kolore berdekoa sentitzen naz, ez? Ez bakarrik unibertsitatearen papera betetzen, baizik eta unibertsitate barruan bebai kostatu delako onartzea arte derretako fakultatea unibertsitatearen ordezkaria izatea mai horretan, ez? Ikuspegi ekonomizista hoiek eta pizka bat inposatu egin direlako kulturaren gainetik, edo gure kasuan arterren fakultatearen gainetik. Ni hor, ikuspegi ekonomizista hori, ez, badirudi behartzen gaituela artea eta kulturaren esparrotik etortzen garen guzti horiei ekonomiaren modelo edo molde horietara egokitzea, ez? Lehen komentatzen zenituen betaurreko horiek eta bizkat natzu bebai horretara zijoan, ez? Ba, gu betaurreko horiek ipini behar ditugu, ekonomiaren betaurrekoak ipini behar ditugu, gure burua enkajatu behar dugu ba, iru minutu horietara, argi dago, bueno, hortik zerbait nahi balin badugu, egokitu behar garela, baina bezalde batetik badirudi hori beste aldea ez dela egokitzen. Ze azkenean beraiek bebai interes bat daukate. Igual ez horren beste artean, nukleo gogorragoa delako eta hor beste gauza batzuk sartzen direlako tartean, baina kultura horretan interes bat daukate produktu bat bezala manejatu nahi dutelako, ez? Rentabilitate ekonomikoa eta tela alzaiola ikusten dutelako. Eta ni bat nago hori, ez? Natzo galdera bezala planteatzen zuen, ez? Nola erantzuten dute beste aldetik hau kontatzen zaienean, baina niri iruditzen zait hori, osea, ez gaudela norabide bakar batetako autobidean, baizik eta bi norabideetako autobidea dagoela, ez? Eta guk egokitu behar garenez besteak ulertu behar dute kultura eta hori artea pixka bate baztertuta uzten dut ulertzen dudalako berezitasun handiagoa dituela kulturan interes bat balin badago kulturak bere beste abiadura batzuk dituela agian eta ekonomia hori berehalako erantzuna eskatzen ari saiola ari dela kulturaren ere muerretara eta agian ez bestelako zera batzu behar dituela. Ez? Nik uste dut interesa bikoitza dela, ez dela bakarrik kulturaren aldetik ekonomian, baizik eta ekonomiaren aldetik interes badago kulturan, ze ez balego ez iguten kasurik ere egingo. Etekina ekonomikoa ez balego ez iguten kasurik ere egingo. Eta hori argi dago. Ez? Orduan hor, ni nire
zalantzak ditut. Eta hori, mai horretan adibidez, bi mai daude, bata da industrias kulturales eta bestea da industrias kreatibas, eta suposetzen da kreatibas hori niretzat, hori bizkat jaten ari da kultura. Ez kultura berez, baizik, eta iaia industria kulturala. Ez industria kulturalen maian bebaitz egiten delako parametro oso ekonomizistetan. Ez? Eta ez bestelako etekin modu batzutan. Ez, abietu gara nizuke lengua, ber. Ez que Ristres da operazio bat, eta metodologia bat, eta da plataforma bat ekonomikoa. Eta sortu da ekonomiarako. Orun, hor, nire daukadan kezka, eta damua, eta bueno, kezka, da, lehen komentatzen genuna, beste modu bateko harremana sektore hori konformatzen juteko ez degula landu alizan. Nun arkitu dugu aukera gune bat bintzat zerbait egiten hasteko eta bintzat mai horiek formatzen hasteko eta formalizatzen hasteko RIS hiru horren barruan. Baina horrek esan nahi du hor ekonomia hitz egiten dela. Baina bai eginda alegin bat esate baterako arte derretako fakultateak, unibertsitateak egon behar du. Parametro horietan ez da bere terrenoa, baina egon behar du kontuan hartu dezagun hor badagola pi zerbait, ez duna hor funtzionatuko, baina hori landu egin behar da eta hor egon behar du. Ikusiko dugu nola jongo dan. Ez da horrek ez du ekarriko proiektu handirik RIS hiru hortan. Fondo ekonomikoak etortzen dianean Europatik edo sortzen dianean Euskadetik bertatik RIS hiru horren barruan, hor daude parametro batzuk oso idatziak daudenak, oso erabakia daudenak. Eta eskatzen da, ba, bueno, incidencia en el mercado, innovación, relación con centros tecnológicos, proyectos europeos, gutxinez beste, nun gertatzen da hori oso modu erakargarrian eta oraindik esploratu gabean, alor kreatiboan dudari gabe. Osa, hor, ekologiak eta modak eta diseinuak eta arkitekturak eta dauzkaten harreman horiek oso interesgarria dira, hor badaude beste zentro teknologiok eta hola, eta sare horiek ez daude eginak. Baina hori, koste ingo da, berandu etorriko da, kultur alor hortara. Batez ere, kore hortara, batez ere, artea eta ondarea da hon hortara. Ondarean gehiago, terrexago etorriko da. Nik uste hori bere alatoriko litzakela. Horrek ere ekarriko du, esate baterako, gobernuaren barruan, gobernuaren makinariaren barruan, kultur aldaketa oso handi bat ekarri beharko luke, eta hori ere zaila izango da kudeatzen. Baina ekarri beharko luke, ja, ez bakarrik, ez da gauza bat nik bestei esaten didana. Hori etxe barruan ere planteatu beharko lukete oso modularrian. Baina esaten zenunari buruz, ez da kasu honetan nik o guk gobernuak gai honen inguruan ikuspegi ekonomizista bat nahi duela indarrean jarri. Baizik eta nik uste sormen fabriken kasuan garbi daola ez dala nagusitu ikuspegi ekonomizista bat, hemen bai, baina eske hau da, zein hori esan, hau da futbolea jolaztea eta ez da saskibaloia. Eta hau da Ristres, eta de hecho hor gidaritza azkeneko potentzia hundiena dauka garapen ekonomikoko jendeak. Eta gure sarrera ez dutela txalokartu, bai, baina eske hori aspaldi genekin, lankidetza hori antolatzen joan beharko dugula eta beharko dugula prozesu oso bat hortan. Kau, beraien ikuspegia da, eta esango nizkizuke kaso batzuk konkretuak, badago jende bat, bere bizitza personalian, kultur bizipen oso interesua duga jendea. Musika zale oso amorratua, edo irakurlea amorratua, baina gero, jartzen dianian bere lanian, ez dute txitsi, haber, ni hemen nago parametro ekonomikoak neurtzeko. Bestea, itzen dezagun. Eta gaina esaten dizutea izu, gobernunek badu kultur departamentu bat, eh? Ez etorri gugana kultur kezkak edo kultur planteamentuak egitera, hori egin Muñoz eta jende honi, ez guri ekonomikoak. Eta horrek ere badu logika bat. Baina beraien logikan atera behar dute eta ladrinoak izatetik gauza intangibleak eta nola ulertzen diran ikustera. Eta sentidu hortan urrunen da ona da kore hori. Osea, problematika hortatik, Ristres hortatik urrunen gertatzen dana dain zuzen artea eta sorkuntza puro-puroa. Osea, idazle baten kasuan, nizitzen dut hemen, bere editorearen kasuan sentidu gehiago dauka. Baina importanteena da idazleak izan ditzagun. Momentu batean, idazle batek, Euskadiko argitaletxe batean argitaratu beharrean, Madrideko edo Pariseko edo Londreseko batean argitaratuko balu, arazo handiak sortuko lituzke horrek, eta horrek kalte ekologiko handi bat sortuko luke, eta aukera asko galduko lituzke. Nik hortan ez daukadu darik. Baina, importanteena da idazleak izan ditzagun.
Alderantziz balin balitz, ja, ridikulora, zera, muturera eraman da, hemen, bagenitu, bi, hiru, lau, editora oso fuerte, baino bertako autorarik ez bagenu, hor bai egiala ridikulo egiten. Horren, garrantzi hori aitortzen zaio, kulturatik hori ez diote ekonomiakoak begiratuko. Eta ekonomiakoak irabazi behar ditugu, balorean jarrita, batetik, parametro ekonomikoak, innovazioarekin zer ikusia daukaten parametroak, eta ikustea hor badaola sektore oso bat, gaina sektore horrek baduela bestelako eragin batzuk badituela. Eta uste izan ditekera azalaren kasua, baina esploratzen nahi dira beste kasu batzuk, inguru rural batean dauden elementu kulturalak badute balio erantzi bat, gero eta nabarmena goitena izaiona jende bati. Ostia, horrek bizitza ematen dio, berez bizitza galtzen nahi den sektore, leku bati. Esate baterako emakumeen parametroa egiten duten bezala. Esparru ruraletan emakumeak desagertzen balin badia, numero batetik bera jisten balin badia, aplegar. Herri hori akabo da. Osa, emakumeak ziurtatzen du herri hortan bizitasuna. Eta kulturak ere ziurtatzen du bizitasuna. Bueno, hori erakutsi egin behar zaie, ikusi arazi egin behar zaie. Eta hortarako egin behar da, diskursoa, hortarako egin behar da, dale, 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 eta hortarako momentu batean gauza horiek ere jarri behar dira parametro neurgarrietan. Eta hori askotan hitz egin dugu unibertsitateko jenderekin eta Javierrekin eta gure burua ez neurtzearekin eta gure burua neurtzeko ukazioarekin ze gertatzen da jende honek hartzen duenean radiografia esaten du hemen ez dago ezer. Ez dago ezer, ez hor oso bizia da, ja, baina hemen foto hontan ez da zer ateratzen. Dezu, ja, bale, zuk fotogazki ateratzen dituzu. Baina berak esaten dizute gaizu bai, baina eskanerrain baino lehen pasa behar da likido pringoso hori ze bestela ez da ateratzen. Eta hori ere, bueno, nik uste hor daula debatea, baina insistitzen dut. RIS hiru ez da gobernuaren ikuspegi ekonomizista bat eta olako, baizik eta RIS hiru da nahita nahi ez ekonomikoa. Ola sortu zen eta hortarako da. Falta zaiguna da bestea. Bestea, osea, beste artikulazioiek lantzea kulturatik eta ekonomiatik, baina batez ere kulturaren ikuspegitik. Ia lortzen dugun aurreratzea zerbait. Es que digas.